eta nola ez lan menei sukaldariei. Momentu bat izangoa, esan behar detena, euskeraz eta erderazikoek. Gaur egun berezi bat ospatzen dugu. 50 urteko historia, alegina, konpromisoa eta bizkidetasuna. Gaur, bezalako egun batean eskerrak eman nahi dizkiegu kluben honen sorrera ahalbidetu zutenei. Gure sortzaileei, urte hauetan zehar kluba zuzendu duten presidente guztiei eta jakina, nola ez? Entrenatzaileei, jokalariei, laguntzaileei eta bere dedikazio, lan eta ilusionarekin gaur egun 50 urtena ospatzen lagundu duten pertsona guztiei. Horietako bakoitza gabe, ibilbide hau ez zen posible izango. Proiektu hau partekatzen jarraitzen duen alde, eta historia hau idazten jarraituko duten belaunaldian dute. Zorionak 50 urte urtari eskerrik asko guztiei. Hilafeteko lehenengo lehendakaria Antxon izan zen, baina gaur ez omen dago, sortzaile bezala, baina hurrengoa Mikel Uribe izango zen. Gelituko gea, eta hurrengoa Josemari Borba. Hurrengoa Oskar. Hurrengoa Ainhoa Azpe. Bueno,
Txema eta izan mesede esatea. Detaile bat